danok daukagu hilea urdinduta. Beraz, urte batzuk dauzkagu. Orduan, guri danoi, hemen gauden guztioi gertatu zaigu, ezagutu dugula antxo bat, eta orain ezagutu behar dugula beste bat. Alegia, 3 antxo ezagutuko ditugu gutxienez gure bizitzan. Bat, duela 21 urte bitartekoa, 30 urte bitartekoa, gero desindustrializazioa gertatuta antxo gaur egun dan horretaraino edo honetaraino bihurtu zuen aldia, eta beste 3. aldia izango da, lehen oru industrialak ziren horietan etxeak edo egingo direnean zer gertatuko den eta zer bihurtuko gara. Beraz, hemen gauden guztiok bat izan ezik, alegia, Irune izan ezik, inor ez da historialaria, ez gara historiazaleak. Orduan, nola sortu da hau premia batetik, premia horretatik. Gure historia baztertua dago, Pasaiaren historiaren barruan, ez baztertua, gu baztertu nahi gaituztelako, baina logikoa delako, askoz ere bizitza luzeagoa eta historia erakargarriagoa eta eduki izan dute beti distritu zaharrek, San Pedrok eta San Juanek, Victor Hugo ere etzen antxon egon, antxorik etzegoen inguruan, eta oso logikoa da gure historia guztiz ez ezaguna izatea.